Jaun-andreok, arratsaldeon, eta ongi etorri Ricardo Arregi kazetaritza sarien 30. urteurreneko banaketa ekitaldi berezi honetan. Hau izango da euskera hutsean egingo dudan lehenengo ekitaldia. Suposatzen dut, barkatuko dizkidazuela akatsak eta laguntza behar badut ilaski emango dira. Nola nahi ere, niretzat, Belarri Press naizen aldetik, plazer bat izango da. Ricardoren ahotsa entzun dugu, 1976ko hitzak izan dira zirraragarriak, iruditan pasatu ditugu azkar-azkar 30 urte, Joxan Goikoetxearen musik ederrak lagunduta, eta irudietan ikusi ditugun asko eta asko gaur hemen ikustea oso pozgarria da guretzat. Eta pozgarria besteak beste Andoaingo herriarentzat. Orain 30 urte abiatu zen txangoak. Gaur pausaldia egingo baitu. Mendian gora abiatzean indar berritzeko hartzen diren pausa horietakoa balitz beste. Andoaingo herria aipatu dugu, Ricardo Arregi kazetaritza sariak hemen sortu eta hemendik bultzatu direlako. Ekitaldi honen irekiar egiteko gurekin dugu Andoaingo alkatea, Ana Karrere Andrea. Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politikako sailburua, Nafarroako Gobernuko herritarrekiko eta erakundeekiko harremanetako sailburua, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Aldundietako ordezkariak, udal zinegotziak, gaur hona etorri zareten herritar guztiok eta telebistako ikus-entzuleak, denoi arratsaldeon guztioi. Ongi etorriak Andoainera. Ricardo Arregi kazetaritza sariak 30 urte bete ditu aurten. Urtebetetze seinalatu hau ospatzeko elkartu gara. Euskararen erabilera bizi berritzeko konpromisoak bultzatuta sortu zuen Andoaingo udalak 1988an Ricardo Arregi kazetaritza saria. Euskararen normalizazioak ezinbestez behar ditu euskaraz egindako kazetaritza eta komunikazio prestu eta modernoa. Kalitatezkoa eta garaian garaiko behar izanetara egokitua. Hitz horietan laburbildu zituen udalak duela 30 urte sariaren helburua. Ricardo Arregiren izena eman zion sariari. Erabaki ona dudarik gabe. Ricardo Arregi bera euskerazko kazetaritza modernizatzen gogor saiatu baitzen. 30 urte bete ditun honetan 3 mezu eman nahi ditut. Lehenengo mezua izan zidelako gara. Gaur egungo euskerazko kazetaritzak zorionez antzekotasun gutxi du iraganekoarekin. Aurrera egin du, hazi eginda, heldutasuna eskuratu du. Baina hau ez da hutserik sortu. Urte askotako eta jende askoren lana dago oinarrian. Horregatik diot, izan zidelako gara. Eta horregatik ospatu nahi izan ditugu 30 urteak. Atzera begira jarri eta Ricardo Arregiren ondoren, euskerazko kazetaritzan mugarri izan diren 10 ekimen sarituz. Bigarren mezua konpromezuaren mezua da. Ricardo Arregi kazetaritza sariak izango du 31. edizioa eta beste edizio asko. Hori da udalaren konpromisoa. Hirugarren mezua azkena eskerrona ematea da. Andoaingo udalak eskerrak eman nahi dizkie Ricardo Arregi kazetaritza sarien 30 urteotako protagonista nagusiei. Saridunei, alegia. Udalaren eskerronoa eta ere, 30 urteotan inoiz epaimaiko izan direnei, bereziki aurten lan horretan aritu zareten guztioi. Eskerrona halaber Eusko Jaurlaritzari, 2. ediziotik aurrera, urtero diruz lagundu duelako. Xavier Laka eskultoreari, berak sortuak baitira logoa eta saritan ematen diren artelanak. Eta nola ez, eskerrona urtero ez bada ere, ia urtero, sari banak eta ekitaldira etorri diren herritarren. Azkenik ekitaldi honetan, mugarri, izendatuak eta sarituak izango zaretenei, eta sari emaile lan egingo duzuen hoi, aldez aurretik zorionak eta eskerrik asko egin duzuen lanagatik.
Eta bukatzeko eskerron berezia eman diet azken 50 urteotan bidegile eta bide erakusle izan zaituztegun guztiei. Zuen ekarpena garrantzitsua izan baita, hamarkada hauetan euskara komunikazioaren munduan egin duen aurrera bidean. Espero dut hemendik 30 urtera gure ondorengoek hauxe bera esatea, izan zirelako gara. Eskerrik asko denoi, bihotzez. Ipatu dugu aurtengo edizioa berezia dela, Rikardo Arregi kazetaritza sariek 30 urte betetzen dituzten honetan, atzera begira jarri gara. Zertarako, Rikardo Arregizkero Euskal Kazetaritzan egiten aurrera bide ikaragarriaren mugarri izan diren 10 ekimen identifikatu eta saritzeko. Hori egingo dugu ekitaldi honetan. Halaxe da, Iaski, eta 30 urte 10 mugarri leloaren oinarrian dagoen aldarrikapena azpimarratu nahi dugu. Izan zirelako gara. 10 mugarri hauek deitzerako orduan ekimen edo talde horien sorrera urtea hartu du epaimahaiak kontuan. Ordena ez da beraz kualitatiboa, utxutxik kronologikoa baizik. Esan baita ere, 10 mugarri hauek emateko 10 pertsona esanguratsu ere hurbildu zaizkigula antoainera, sariak banatu ala ezagutuko ditugu. 10 lagun horiek ere ez dira edonor, 10ak nor dira euskal komunikazioan. Eta oinarrizko azalpen hauek egin ostean ikusten mugarri hauei izenak ipintzen hasteko unea dela, Dani. Ederki ba, eta bere sorrera datagatik mugarririk zaharrena eskura emateko lehen laguna behar dugu gurean. Rikardo Arregi, langile argia eta nekagaitza zen. Ark bultzatu zituen lehenengo alfabetatze kanpainak. Asko idatzi zuen. Berak ekarri zuen berrikuntza euskal kazetaritzara ere. Baina ez zegoen bakarrik. Adibidez, bazen emakume bat zeruko argia. Rikardoren ardurapeko gazte naiz zorria astero osatzeko lanean. Hainbat artikulu idatzi zuen. Batzuetan, ane garin ez izenez sinatuta. Anekdota bat, emakume horrek berak jarri zuen idazmakinaz idatzita, dotore, Ricardok euskaltzaindiara bidaltzeko idatzi zuen dokumentua alfabetatze kanpaina erraldoi hura antolatzeko proposamena eginez. Euskaraz irakurri, idatzi, hitzegin leloa zuen kanpaina. Berak esaten duenez, Ricardoren laguntzaile hutsa, gregarioa izan omen zen, luxuzko gregarioa, esango nukenik. Bai horixen, zatuz gurekin, mesedez, Begoña Arregi Andrea. Euskarazko prentsara ekarri izana, formatu modernoa, eduki modernoa, kazetaritza modernoa, eta bestetik Euskara Batuari eginiko ekarpena. 3 urratsetan planteatu zuten Batuaren aldeko apustu irmoa, Bizkaiera Batua sortu eta sustatu, ereduzko Euskara Batua burka orrialdetan sartu, eta azkenik Euskara Batua erabiltzean osoan bere produkzioan. Arrazoi hauek eta beste asko medio, mugarri hau, Begoña unkidu gaituztu danok. Anaitasuna aldizkariarentzat eta oroigarria jasotzeko, Mila esker, zuen txalotzeagatik eta zeuen zain. Barkatu, berba bat erobi egiteatik, retolasa, kili-kili botatzen zuenak, zazpikaleetan ikusi eta jera badago anitasuna botatzeko eta etorri zu beretan banintzan, da han, jera horretan, Josu Naberan eta Angelu Arteburuk esan ni zuzendari izateko.
Beraz, eurak ipinitako penitentzia izan zen, ez dakit ondo kumplitu, galdetuko deutzen. Eta, hasi ginen, orduan ni Galdakaoko bengoetxen, eta han imprentatxoa, eta imprenta ideal izena, orduko imprenta eta nausotxoan, eta han beste Ramon Castaños izeneko bat lanean, eta lenguan berarekin berbetan, da berak gogoratu zen gatz izaten zen imprenta han imprimitzea orduko teknikarekin, eta konpondu ezinak eta izaten ebezela, eta bai. Eta, bueno, hola, jarraitu genduan.